Arratsaldeon eta ongietorri, beste urte baten, Portugaleteko nazioarteko folklore jaialdira. Aurton, 58. edizioa beteko du folklore zoragarri honek, eta gaurtik, ostegunera bitarte, Lakanillako pasealeku honetan, munduko dantza ugariren testigu izango gara. Baina ez ditugu dantzak bakarrik ikusiko. Letrak, hitzak entzungo ditugu, soinuak ere entzungo ditugu, koloreak usainduko ditugu, eta gaurkoan dastaketa menu baten lekuko izango gara. Izan ere, etxeko taldea, elai dantza taldea ikusi berri duzue, eta koreografia berezi horren lekuko izan zarete. Berritzailea, ikusgarria, antzemango zenuten trajeetan gonetan ere, festival honen, jaialdi honen logotipoaren kinua ere bazegoela hortxe, eta hemendik aurrera munduan zehar bidaiatzen arituko gara. Izan ere, Kolombia, Indonesia, Uganda, Mexiko eta Errumaniako koreografiak eta dantzataldeak ikusiko dituzue laster baten. Eta hasi, Kolombiatik hasiko gara. Zer esan Kolombiari buruz? Herrialde aparta dela hasteko. Eta bestetik, makina bat aurpegi dituela. Kolombiak badauka Pasifikoa, badauka Karibea, badauka Oiana eta badauka mendialdea. Andeak ere baditu. Eta andeetatik dator gure gaurko lehenengo konbidatua. Otrora izeneko dantzataldea da. Otrora hitzak oso zeresan zehatza dauka, oso esan nahi deigarria. Izan ere, iraganeko gauzak ahaztu gabe, orainaldiarekin buztartzen du sentsazio hori. Otrora iragana da eta otrora orainaldia da. Eta otrora dantzataldeak Tunja, Uritik, Boyaka departamentutik, 4 dantza desberdin ekarriko dizkigu. Baina Kolombia osokoak izango dira dantza horiek. Eta itsasotik hasiko gara. Kolombiako iparraldetik. Porro kordobes izeneko dantzaren bitartez, kasu honetan ikusiko dituzue, gizonezkoak kandela batzuekin dantzan, emakumei begira, eta andraskoak, emakumezkoak adi, zeburuan, ron baso bat, ron edalontzi bat eramango dute, eta ondo ikusi, emakumeek ronbaso horiekin daukaten abilezia hori. Bigarren dantzak Barrankillara eramango gaitu. Barrankillako festivala aski ezaguna da, ez bakarrik Kolombian, baizik eta munduan zehar, eta Barrankillako inauterietako koloreak ikusiko dituzue. Koloreak, mugimendua, eta Barrankillatik Lautadetara egingo dugu salto. 3. dantza batek Lautadetako joropo dantza ekarriko digulako. Joropo dantzan, Lautadetako gizonek eta emakumeek nola egiten duten dantza ikusiko dugu. Eta mutilek daukaten gizontasun hori erakutsi nahiko dute. Ikusiko dugu nola erakusten duten gizontasun hori. Eta amaitzeko, zalantzarik gabe, kumbia izango da nagusi. Kolombiari buruz hitz egitea, kumbiari buruz hitz egitea delako. Eta kumbia delako gaur egun Kolombiak daukan dantzarik famatuena eta nazioartekoena. Kumbia kadentzia da, kumbia mugimendua da. Kumbia erakarpena da eta maitasuna aldi berean. Eta kumbiaren bitartez, kolombiarrek jakin izan dute pertsonalidadeak eta nazionalidadeak uztartzen, beltzen, kolonoen eta indioen dantza bihurtu delako gaur egun kumbia. Txalo bero bat, otrora dantzataldearentzat!
kumbiaren indarra, otrora dantzataldea txaloak eurentzat. Aurrera jarraituko dugu, eta kasu honetan, Indonesiara abiatuko gara. Indonesiak 14.000 uharte baino gehiago dituen herrialde handia da. 14.000 uhartez egindako uhartedi zoragarria. Eta kasu honetan, Jakartatik, hiriburutik, Krida Budaia izeneko talde atorriko zaigu holtza gainera. Baina ez bakarrik Jakartako dantzak baizik eta hainbat uhartetakoak erakutsiko dizkigute. Hasi Sumatratik jarraitu Borneora, segidu Isla de las Floresetik Molukasetara ere sartu nurtena egingo dugu, eta gaurkoan hasteko Sumatran geratuko gara. Sumatrako Ase izeneko probintzian. Hango dantza ekarriko digute eta hango melodia ere bai. Adi, dantzarien musika tresnak, eskuak eta ukabilak izango direlako, eta baita adi mugimenduetara. Buruarekin egiten dituzten mugimendu deigarri horietara. Lerro baten agertuko dira, eserita, eta Indonesiako Saman izeneko dantza holtzaratuko dute. Kasu honetan, Islama edatzeko erabiltzen den dantza da. Islamak dituen oreka eta ontasuna azpimarratu nahi dute Jakartako dantzariek. Kontua da, Indonesiako dantzetan, Indiako eta hainbat herrialdetako erlijioek zerikusia daukatela, eragina daukatela, eta dantza honetan horren testigu izango gara. Txalo bero bat, Jakartako Krida Budaia taldearentzat. Hey, hey.
Mantong tak ingat lagata, tinagata. Arong lo pinanji baru gelombang tujuh. Lama patah menyanyi dalam minyak melabak. Hai Jawa, mile la mile, Jawa tunai Jawa, mile la mile Jawa. Lamburo mana teh renggulo kalembah, cabang bungong ai anak elet tuan hai Jawa, mile la mile, Jawa tunai Jawa, mile la mile Jawa. Lamburo menari lateh rengguno lembah cabang bungong ai anak elet tuai Jawa, mile mile Jawa tunai Jawa, mile mile Jawa. Lamburo menari lateh rengguno lembah cabang bungong ai anak elet tuai Jawa, mile mile Jawa tunai Jawa, mile mile Jawa. Lama gudong adang, ladang kaya lanata, ladang kaya lanata. Lama tako kumbala, kumbang tapula bumbala, kumbang tapula bumbang eha. Lama putai, puta si bumbang puta, halalat babinta, labintek ke ayam mata eha. Tiding lah henti lambat, bota tiding lambat, bota tiding. Haila osan, ila omrangan, alen kapai di, etra nambura, mura hai bacute, alam kongsa, salamun, lapun halai, yata. Lan parahu, raya rabung kau, cabang kapata, tiang tamangku. Gase di ulun, sayang dan nyumbe, ulun lengan gata haila otsa, ila onama, alen kapai di, etra ramandura, gura hai bacute, alam kongsa, salamun, lapun hawai di, yata. Lan parahu, raya kau, cabang kapata, tiang tamangku, alah di Jepang, gase di ulun, sayang dan nyumbe, ulun lengan gata haila otsa. Hey, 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 tu jala hey, tiding ala hiding, mujala eha, hey, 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 tu jala hey, tiding ala hiding,
Udaia dantzataldea izan dugu, eta oraingoan Europara etorriko gara. Errumaniako dantzatalde baten bizita izango dugu gaur. Doina Timizului izeneko talde folklorikoa, 1959 urtean sortu zen, 50 urte baino gehiago dira, eta Errumaniako ohiturak eta folkloreak berreskuratu nahi dituen dantzataldea da. Hasiko gara dantzatalde honen izena aztertzen. Timizului hitza Timiz, ibaitik dator, errekatik dator, izan ere Timisoarako, Errumaniako herri hontako dantzataldea da. Eta doina horrek nostalgiarekin zerikusia dauka. Errumaniako haranetan eta basoetan egiten ziren dantzen nostalgia ekarri nahi dute gogora. Izan ere, haien susterrak, haien sustraiak ekarri nahi dituzte fokoen aurrera, eta zuek dantza horren lekuko izango zarete. Banat zonaldera eramango gaituzte. Banat zonaldea Errumaniako mendebaldean dagoen zonalde oso menditsua da. Banat zonalde hori 3 herrialdetan zehar banatuta dago. Errumanian, Serbian eta Hungarian. Eta Errumaniako zatian protagonista diren dantzak ikusiko dituzue berehala. Ses dantzaren bitartez. Dantzamota bi izango dira. Bata, lasaia, geldoa, ia mugimendurik gabekoa, baina adi, bigarren dantzan orduan bai. Mugimendu bizkorrak, arinak izango direlako nagusi, eta kasu horretan adi, neskek eta mutilek egingo dituzten bira edo giro bizkor horiei. Besterik gabe, zuekin da Errumaniako dantzataldea!
Errumaniako dantzataldea ikusita, zer moduztoa gaua, ondo? Pozik? Bai? Posten gara benetan. Musikariak apartak ikusi dituzue eta entzunalko dituzue hilaren 23an eta 24an Portugaleteko Gran Hotel Boutique Puente Colgante hoteleko terraza horretan izango diren zuzeneko musika ekitaldietan. Emonaldiak izango dira eta kasu horrietan musikarien zuzeneko kontzertua izango da hilaren 23an Domekaz eta hilaren 24an Astelenez. Musika tresna gehiago ikusiko ditugu eta entzungo ditugu jarraian. Eta Timisoaran aireportura joan, hegaldia hartu eta Errumaniatik Afrikara bidaiatuko dugu. Eta Ugandan lur hartzera goaz. Ugandako Victoria lakuan hain zuzen ere, urrengo dantzataldea handik datorrelako. Kampala hiriburutik kilometro batzutara dagoen Entebbe izeneko herritik. Entebbe izeneko herritik hain zuzen. Entebbe herria ez da oso handia, Kampala hiriburutik kilometro batzutara dago, baina laku horrek, Victoria lakuak musukatzen du eta hortik ekarriko digute Ugandarrek euren folklorea. Eta ez folklorea bakarrik, haien bandera nazionala ikusiko duzue. Ugandako banderak 3 kolore ditu, gorria, beltza eta horia, eta 6 bandatan agertzen da bandera horretan. Eta banderaren erdialdean borobil zuri bat dago, eta borobil zuri horren barruan hegazti berezi bat. Gurruia bat, gangardun lertxun bat agertzen da hor. Horri gorazarre egiteko ikusiko dituzue Ugandako dantzariak, gizonezkoak, olako luma handi batzukin, burutik gora doazen luma batzukin, eta banderak ere isladatuko dituzte ere. Ez hori bakarrik, Ugandaren ereserki ofizialari kantatuko diote, gaurkoan oltzagainean. Ugandari buruz hitz egitea, Afrikari buruz hitz egitea da. Eta Afrikan perkutsioak beti dauka indar berezia, eta perkutsioaren indarra ere antzemango duzue. Mugimendu harinak, mugimendu bizkorrak. Gaurkoan, gurekin, Ugandako dantzataldea, txalo bero bat haientzat!
Say
Empezamos y sobre la marcha.
Allá arriba, allá arriba, allá arriba iré. Yo no soy marinero. Yo no soy marinero, por ti seré, por ti seré, por ti seré. Porque saco la bamba con sentimiento, melodía que naciera. Melodía que naciera en el sacramento. Allá arriba, allá arriba. Allá arriba, allá arriba, allá arriba iré. Yo no soy marinero. Yo no soy marinero, por ti seré, por ti seré, por ti seré. Cuando canto la bamba me siento humano porque sé que es el himno. Porque sé que es el himno veracruzano. Allá arriba, allá arriba. Allá arriba, allá arriba, allá arriba iré. Yo no soy marinero. Yo no soy marinero, soy por ti seré, por ti seré, por ti seré. Una vez que te dije que era bonita, se me puso la cara. Se me puso la cara coloradita. Allá arriba, allá arriba. Allá arriba, allá arriba, allá arriba iré. Yo no soy marinero. Yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán. ¡Échale, jarochita! Óyale. Chale, chale, compadrito. ¡Qué bonita es la bamba! Qué bonita es la bamba en la madrugada cuando todos la bailan. Cuando todos la bailan en la ramada. Y arriba, y arriba. Allá arriba, y arriba, y arriba iré. Yo no soy marinero. Yo no soy marinero, por ti seré, por ti seré, por ti seré. ¡Ay, te pido caramba! Ay, te pido caramba de corazón que se acabe la bamba. Que se acabe la bamba y venga otra zona. Y arriba, y arriba. Allá arriba, y arriba, y arriba iré. Yo no soy marinero. Yo no soy marinero, por ti seré, por ti seré, por ti seré. Bamba. A mí me llaman el negrito del bate, porque el trabajo para mí es un enemigo. El trabajar yo se lo dejo todo al buen, porque el trabajo lo soy yo como castigo. A mí me gusta el merengue apambichao, por una negra de cachera y buena moza. A mí me gusta bailar de medio lado, bailar de apretado, con una negra bien sabrosa. Mucho trabaja el buen mazo, pero nunca le den dengue. Mucho trabaja el buen mazo, pero nunca le den dengue. Yo con una nena buena, bailarás un buen merengue. Yo con una nena buena, bailarás un buen merengue. ¡Vaya! Mexikotik, Viva Chihuahua taldea!
Kasu honetan, aztelenez, gure aldetik hauze izan da dena. Mexikorekin agur esango diogu gaurko emankizunari, baina gogoratu bihar gaurko ilusioarekin eta gaurko indarrarekin itzuliko gareala. Iluntzeko 9:30 aurrera, Indonesia eta Mexiko bihar taula gainean zuekin gozatzeko. Gabon, eskerrik asko eta bihar arte!